Bueno, bai, gaur Made in Tolosa izango da, atxaldez. Hori, orain gontan indeuna da pixkat bideratu bai Tolosa, bai Tolosaldeako sortzaileek bere aukera izan zezaten, beraien lana aurkezteko. Eta gutxi gora bera 25 postu uste dauzkeula, hori kanpokalden 20 bat jarri die, barrukalden beste 4 bat dare hori janarikin eta artelanekin, bitxik, ez dakit pixkat, denetekean aurkitu daike, eta hoxe. Proba nahi genuen, aber zenbat jende animatzen zen, eta hasieran kostau zen jendea animatzea, baina gero nik ezagit pixka zabaltzen hasi zanen deialdie, hasi zen jendea eskaera egiten, eta inbeharra izan da moztu ja deialdie, ze algenuna baino jende gehiago aizan eskaera egiten, hasi que esan daike badaula jendea bai. Hombre, esperantza da, alba da, gehiago etortzea, baina bueno, ez dakit, eguraldi honekin ere, igual jendea gaur pixka deskapada bil, baina bueno, ikusiko dugu. Esperantzak dare behintzat jendea gertuko dana.